gutako bakoitzaren ekintzara inkorra da. Ez besteenak, askotan besteen ekintzari oso eraginkorrak, eta gu ez daukagu batere almenik sinistu behar dugu, jakin behar dugu, gutako bakoitzaren ekintzara inkorra da. Hau da, proaktiboak izan behar da. Baldintzak garrantzitsuak dira, baina gogoa da garrantzitsuagoa. Hau beste idea proaktiboa da. Baldin bago bezai baldintza guztiak eta hortan asko dakiten guztiek ados jarri guri esateko zein behar dugun, jubilazio etorriko zego guri, eta oraindik ez diak garatu du. Baldintzak garrantzitsuagoa dira, baina gogoa da garrantzitsuagoa. Eskola altzua da, guztiz aldunez bada ere. Guztiz alduna ez da. Zin ditu, hezkuntza dituen, hezkuntzak dituen, arazo guztiak konpondu. Baina horrek ez du esan nahi batere almenik ez daukagu. Badegu eta erabili behar dugu, direkzio honenean. Zaintasuna aukera da, hau oso idea proaktiboa da. Bihurtu behar ditugu zaintasunak aukera. Askotan, zaintasuna denez, gelditzen.